Arratsaldean berriz ere pilotazaleok. Kantxan dira lauterdiko txapelketa nagusiaren final aurrekoetako ligaskaren bigarren jardunaldiko partida jokatzeko prest. Titin hirugarrena eta Barriola lehenbiziko jardunaldian. Biak ere galtzaile izan ziren. 16an geratu zen Titin. Olaizola bigarrenaren aurka. 14an Barriola hirujoren aurka. Eta sailkapena honelaxe dago. Martinez de Hirujok bi jokatu eta biak irabaziak, 44-15 alde, 30 kontra. Olaizolak bi partidutatik bat irabazia, bestea galdurik. Irabazitakoa 16an irabazi zuen, galdutakoa 16an galdu, beraz tantorik ez du alde, kontra ere ez, pare-parean egindakoak eta galdutakoak. Titinek bat jokatu eta punturik ez. Barriolak ere bat jokatu eta bat hori galdu zuenez punturik ez. Bietako batek harrapatuko du gaur sailkapenean Olaizola bigarrena. Barriola baldimada irabazlea, gauzak garbi xamar geratuko dira azken jardunaldiari begira. Gaur Barriola irabazten baldimadu, automatikoki finalean izango genuke Juan Martinez de Hirujo. Eta azken jardunaldian Olaizolak eta Barriolak jokatuko duten norgehiagokak erabakiko luke bigarren finalista. Alegia, gaur Barriolak irabazi ezkero, Barriolak eta Olaizolak elkarren aurka jokatu eta irabazlea izango litzateke finalean Hirujoren aurka. Titinek irabazten baldin badu gaur, orduan dena zabal-zabali geratzen da. Gertaliteke hiru pilotarik bina punturekin berdinketa izatea, gertaliteke hiru pilotarik puntu bakarrarekin berdinketa egitea. Hor askoz ere zabalagoa da aukeren abanikoa. Titin hirugarrenaren datuak ikusi dituzue, 38ra bidean da. 18 urtera, 38 urtera bidean. Triziotarra binekako hiru txapel baditu. Lauterdian bi final jokatuak bai, baina irabazitakorik ez. Leitzarrak berriz 28 urte ditu Barriolak. Lauterdian txapel bat, buruz buru beste bat. Nafarroako lauterdiko txapeldun ere bai izan zen. Eta azken lau urte hauetan txapelik ez du erdietsi, baina eskuak errekuperazio bidean eta berriz ere lau oberenen artean hor da behintzat eta maila ona ematen gainera. Hoxan, dirua bertako izarraren alde duk, doblean, Titinen alde, baina partidak nahiko ireki ematen dik, ez? Bai, aste guztien esaten nahi duetxik, esaten nahi duetxik, partidu estu izango zala eta favorito garbi getzala eta diru paretsu bateko zala, baina hemen atzereko orduotan aziok, Titinen aziok gio indikuk eta diru garbi antzeratako ala usteik, esan die, bentsat. Partide hasi eran dago batzen artegarrikin da igual doble inguru bateko tean. Koek, bi pelota idifende ditu, bat klasikoa, Abel Barriola klasikoa, ondo jokatzen nahi de, txapelketa oso nahi dik. Horre eskutako lesio batekatik atea eta zetorrean da oso txapelketa hona indik eta lauterdi zertan oso ondo zekik atzelari izateko oso ondo jokatzen dik tantoare ondo bukatzen dik atzelari izateko da ibilire bai baina horre hon litekek aire asmoa espagu airea kentzen espaio asmoatzen Titin aldeat eta beste asko bile beharko dik eta hor antzemako zaio atzelari ala. Baina hortxe zehok, bakutzek olagotan izaten dek, zenen bakutzek beterrenoa matea izaten dek beharrezkona. Botez, Abel entzat izango dek, botea jokatu aztea, Titinei. Eta Titin entzat izango dek, ahidez aldan guzti jokatu aztea, jokatzea. Biak estilo oso desberdineko pilotariak dira. Botez mugatua Titin, ezkerrez bereziki. Baina defentsa harrigarria daukan mutila oraindik ere. Adinean aurrera doan arren eta erasoan berriz airez errekurso. Ba.
normaletik kanpokoak dituena. Eta Barrio, Barriolak berriz ez kresku indikainak sake bortitza ibilian ere oso harina, atzelaria izateko, tanto bukatzen ere atzelaria izateko oso egokia. Baina botez bere legea ezarri beharko du. Hasi da partida Jaun Andreok. Ipine gongi erantzun dio sakeari. Barriola. Botez eta botez, orain arteko pilotaka da denak. Ditin, azkar aspertuko da joko glase horretan. Ormabikoa zoragarria. Ederra. Benetan ederra. Biak botez aritu dira piloteo klasikoan. Ditinek ez du aurrera egiteko aukerarik izan, eta azkenean, hazi Ormabikoa egin duen, eh? Oso ondo ikeri jokaldi hori. Eta angulo politizak, eh, no? Hor titinek eta askotan motxen ibiltzen dik ezkerrez da hor baki aukera usko ezke, luze jotzeko, deja gaiteko, bipa eta iteko. Ondo aprobetsatze bali da. Amairu pilotaka da, lehen biziko 15an. Atera du Abelek, gurutzatua, eta tanto! Ezker Orman uste baino gehixiago irten zaio titini. Ezin izan dira utxu. Bi eta utx. Etze holako aldeik, eh? Ia bitan tokimentzatu hartzekari azu gorri eta bestatu burdin kandatzen, eh, ditu. Gole azitin. Gainean, ederk ireki du Abelek, bildu titinek. Txokora. Zabalean utzi Abelek, bertan titinek, barruan da, eraman Abelek. Moztu eta tanto. Ja, tanto gogorra izan da benetan. Biek ere eraman dituzte, pilota agitzaileak. Amasei pilotaka da, ze erritmotan. Erra, eh? Bikain izan dena. Azte, bizitasuna. Hor Abelek, zabalean, erki utzi du, titinek harapatu eta honek ere bertan. Barruan, doi-doi, Abelek jaso eta gero titinek ez du barkatu. Tikitaka azkarroi titinek, komeniza dio. Bai, zabantzari gabe. Ongi moldatu da Abel, baina hor gehienean jango dio. Herrio xarrak. Eta guain zesan haundi izango di, sake zuzenen etzizkio gingo gehiegi, etzatak irutzen ditu guztatzelako, hola sakatzaia haundietakoa, baina airez kendu ez kendu. Airez kentzen sake buelta, airez kentzen asmoatzen bali badu. Abelek, ze haundi izango izkit. Batu aurre ateratzeko bentaja handi izango di. Espaio kentze berriz titinek. Krizio tarraen lehen biziko sakea. Ormabikoa, kanpora! Aukera on zuen oso. Baina Ormabiko oso arro egin du eta baina arroa izateko indar gehiekin, ondio. Ego zera man indarra entzat arro egia izan da. Arriola, konzentraturik.
Sake gaiztoa zen, baina oso ongi erantzun diote irinek. Abel. Hori... Ez, barru. Zibindar rondirik eman eta arroa izanagatik barruan izan da. Titinera soan, gantxoa, rapatu Abele, gaina txapara. Bi eta iru. Izerri arrastoren bat geratu da. Lurrean eta uraxe lehortzera doa. Kantzaren ardura duna. Lehen bizikoan jotzeko moduan izan da Abel, baina txaparen goiko hartzera joan zaio pilota. Partida berdintzeko beste aukera bat. Titinentzat. Ona. Urrutitik sartzera behartu du. Behartu bildudik. Orain txokoan luze treziotarrak. Gantxoa ederra. Arrapatu du. Ados jaun Andreok, ados. Lehen biziko berdintzea. Hor Zabaletik begira noraino joan behar izan duen. Eta Titinek gaztu barkatu. Atera utitinek. Errestoa ona berriz ere. Golea biurria. Forma biak. Dejada egindu Abele, baina txapara joan zaio. Lehen biziko aldiz oraintxe aurretik. Titin. Bi aldiz ere sartu da boleaz triziotarra, ondoren berriz Ormabikoa, eta Abelek harrapatu eta Zabalean nekua egin nahi izan du. Herriosar aurretik, sakea berak. Irurogei euni, azpiko dirua, benetakoa. Erdiko sakea, aula. Ireki, bildu Abelek. Ezkerra ire sartu da. Itin erasoan eta tanko. Bizi jodu. Eta uste dut Abelek etenaldia nahi duela. Etenaldia eskatu du, lehenbiziko etenaldia. Bost eta iru iragarkiak.
Logroñoko Adarraga pilotalekuan Titinek 5, Barriolak 3 lehenbiziko puntuaren bila. Josean, Olaizola bigarrenak ere puntu badik. Eta hiru jok atzo Olaizolari irabazi eta gero 2 bera sailkapen buru eta Iruñean Sanferminetako torneoaren finalean irabazi zioan. Eta atzo berriz ere Iberoarra irabazle. Iberoarra bai eta patu gogorra ta ona jokatu ziren hasieran ez bazan hasiera Aimarren ez ona izan hotza hasi duen pizka lotuta zitala ibiltzaiaken eta partidu sartu duen eta geho gogorra eta ona izan duen zenban garaitan. Jo atzenen, pelota aukera honetan beha pelota batzuk galduzkin, normala baino gehiago galduzin. Eta atzenen hiru jok irabazizin, baina partidu ona jokatuta, Zenbait une eta meintzat gauza ikuskarriak eskaini zizkiguten. Titine gazte pilota eraman duen. Ormabiko Abele garrapatu Titinek eta bildu. Moztu jaso Titinek. Nola da bilen orain ere batetik bestera. Abele Zabalera luze. Txapa gainekoa eta tanto. Lau eta bost. Txapa gaineko ederra izan da azkenengo hori. Ego egon txokotu txokoa jokatza saiatu dut, ez da gerreza hor. Atzela inontzat ez hor ezkerrez, ezkerreti ezkerrea jokatzen baino. Horta saiatu errezokek, aldala, hor iriki, unen da ondo irikin gati, pelota hona baiti etziti bintza, bai bolea, sota manoz da ezkerra irez, Jo, beak aprotxatu iten dizkik eta gainea, ia dantzan jartzen dik eta aldala, botea jokatu azteko. Altan guztietan ezkerreti ezkerrea, hor motxen jokatzen duen ahidek entza zaileek, titinei. Horta saiatu errezako da Abel, oain goa dan suerte pixkatek izan dek, hor ezkerreti ezkerrea moztu nahi zimaino txapa gainen, eroide pelotoi eta tatu izan dek. Partida berdintzeko aukera, Leitzarra entzat. Titinek ongi harrapatu du, baina txapa pera joan zaio, bosna bi eta utxi eta iru eta bat aurretik izan da Barriola, gero batetik bostera joan zaio Titin. Bea dejada ikera hasiela iritu zata Zabale eritxita txokoa dejada inna izan dula bai, galaxi nahi izan du bai. Kontrako efektuarekin txokoan jokaldi egin nahi izan du eta aizki jo duenean txapa bera. Sakea Zabalera! Eraman Titinek, erne zegoen hau. Soan nahi zuen eskuin sotamano presa gehiegi txorekin. Sei eta bost. Txikitzera joan da. Zerake gurutzatua, zazpitik errezko bikaina, Abelek. Barriola. Oso behartuta, baina primera moldatu jatikin.
Txokora, ederki, ederki. Ematei, leku hortatik, hortan saiatu gaina alture manda ideak entze. Eta urrutit izartu behar izan dititinek ematen dugu hortitzeko. Baiz, ze hundik itxai baino. Ze tanto indu baina. Titinen hogeita mazortzi garren partida da, lauterdiko txapelketa nagusian. Hogeita mazazpitik, hogeita iru ditu irabaziak, amalau galduak. Eta Titinek eta Barriolak lauterdian bigarren partida dute gaurko hau, baina lehenbizikoak ez zuen balio izan, ondorio baliagarririk ez zitekeen atera hartatik, Titin lesionatuta zegoelako. Zortzian irabazi zuen Barriolak, baina ez daiteke ondorio hori gatera handik. Ehungarren pilotaka da izan da, Titinen sake hori. Barriola! Titinek berriz ere ireki, Abelek nolabait bildu baina kanpoan, kanpoan izan da. Efektuak lagundu dio, pixka bat barrurago joaten, baina ez beharra dina. Hiru tanturen aldea, orain arteko alderik gaundiena. Eztarria guztitzera etorri da Abel. Baina Tugarren epailea galdua be. Hor duzue, efektuak pixka bat lagundu dio, baina kanpoan izan da bai. Ta. Hain ona izan, baina orain honetan bai. Zuzen zuzenean joan da eta harrapatu bakarrik ez, gainera Zabaleko puntan. Nakua egin du. Titine jokaldi oso ondo indako izan daik, eh? Zuzene jundalako, gaien zentzo, garrapatzei. Uste, noa ino jundan. Eta nola utzi? Ba, oso ondo utzi. Sei eta zortzi. Barriolak bost ditu eginak, sakez bat. Bi paretaz bat, dejadaz bi. Txapaganean bat. Titinek beste bost. Luze jota bat, airez lau. Galdutakoak bat, kreziotarrak, hiru leitzarrak. Barriola. Anketara, dotore asko. Nahi desartzeko aukerarik eman gabe, bizi-bizi. Zazpi eta zortzi. Titin tanto bat izaurretik, baina sakea Barriola dintzak. Egun laro gehiri eskaintzen dute artegariek. Titinen alde dira apustuak. Iruro gehi euni azpiko dirua. Atera du Barriolak, sake gaiztoa eta tanto. Eraman egin du, baina gero kontrakantxan egin du punpa pilota horrek. Zortzina Barriolak sakez egin duen bigarrena. Zaila trebea dala itzarra. Eta zeinen edarki joaten den, eh? Dantzari baten moduan. Dantzari on baten moduan. Gaiztoa oso ikaragarria benetan. Aurretik da, Naparra. Bederatzi eta zortzi. Sakez, hiru azken biak jarraian. Hau ikaragarria, eh? Bai, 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 eskue sartzeko zaitu zen, eh? Eskue, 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 esk
Eta partidu irikita, hola ikustenek, eh? Abel Epe ez dago horrikin, fresko, oso ondo jokatzen, ikusten, fresko, eta nerviokin, eta bizi, eta oso ondo jokatzen, haide, Gabele. Erriko sakea. Eta titile, bai. Eta horre hori egin zaio. Tanto kaskarra jokatu du orain honetan, Abelek. Sakea erdi erdira atera du. Eta gero, ezkerrez, txapapera. Bederatzina. Laugarren aldiz. Ados dira. Titin. Bergoi, azintzirik gau ondo jartzen dit, baina. Abel, nagusitzen hasteko modua hortxe du. Ormabikoa, titin egarrapatuko du. Zabalean utzi, txokora Abel egederki, eta tonto. Berri zaurretik leitzarra, amarre eta bederatzi. Biak ongi, eh? Bai, bai. Biko zondo haidite. Titi de ondo haide. Eta ze bizitasun? Bai, azkar eta bizi jokatzen haidu eta abele, bai, rimontan atzen ari at, eh? Oin ez tanto indun, eh? Maten dira aurrelari, ala. Zotamano, ez tokin, bipa eta takio, hor txokoa. Deja da. Bai, bai, badiga. Errematean muga hundiagoak dituzten aurrelariak. Tantua bukatzea gehiago kostatzen zaienak. Titinek. Oi. Txoko anutzi, arrapatu Abelek. Gantxoa, berra. Oso behartuta, baina nola gurutzatu duen. Ederra izan da benetan. Tanto on asko ikusten ari gara, titinek sei ditu eginak, airez bost luze jota bat. Abelek berriz zortzi eginak. Deja da ziru esate baterako. Biak aulkian dira, bigarren etenaldia iragarkiak. Logroñoko adarraga pilotalekuan, amarna doaz. Titin eta Barriola, azken tantoa. Oso postura zailean, oso behartuta baina.
Edark irekitako gantxo baten bitartez egin du titinek. Egin apustu jaun Andreok. Gure lehiaketan parte hartu nahi duzieno. Deitu edo bidali mezua albaitarinen. Atera du titinek, luze, baina barruan. Erresto oso ona. Oso ondo kentzera izaiok, baina. Hor pelota zintzilika jarrita, titine baino, ahidez ezpaita postu itxarri titinentzat. Eta kentzea oso zaila baita. Barriola. Luzegi. Luzegi joan da hori. Barriola ikusi du pilotaka da. Luze zioala. Bera gainera antxe zegoen. Lau terdi inguru horretan. Bertan egon da beti fidagarriagoa da ikuspegia. Pasatzen utzi dio naita. Eta bete-betean asmatu du. Hortxe duzu, ez dago zalantzarik. Lan erdietan, tanto batez aurretik Barriola. Eunda berrogeita zazpi pilotaka da. Erritmo bizi bizien jokatzen ari dira. Eskuinez erantzuteko moduan izan da titi, baina ez dio eutxi. Amabi eta amar Barriolak lau sakez. Erantzun dio nola bait, efektu ongiarekin. Botez jokatzen biak. Txokora titinek. Ondo. Palaster eraman. Zabalean luze naita. Eta tanto. Eta tanto. Oso ondo abel, eh? Ederra. Pilotaka da bikaina izan da. Oetzen erresa. Ez da erresa hori teknikoki. Bere arriskuak baditu jokaldi horrek. Baina zabalean luze oso, oso ongi jokatu du leitzarrak. Amairu eta amar. Eta oraingoan etenaldia eskatu duena. Titin hirugarrena izan da. Hoxean, atzoko partidara itzuli behar diagu berriz. Atzo Gasteizko hogeta pilotalekua mukuru betere izela. Giro ezin hobean hiru jok. Hogeita bi eta hamasei irabazi Aimar Olaizolaren kontra. Beraz, bi partidatan. Ligaskako bi partidatan, bi puntu irukorentzat, orain bakarraekin Olaizola, gaurko irabazlearekin berdintuta geratuko dut. Aimar, kexu zuen materialaz, zer iruditu zitzaian? Ni bertanen itxuan izan, ni telebistatik ikusi nin, eta bai, momentu askotan ematezin pelota behintzat oso behartuta ibilizela, besagainko posturen oso goitik, eta ezinen, ematezin asko ibiltzala eta botik eragarri ezula. Baina beste aldeti Aimarren pelota bate, iruditu zitzaiken baku antzazala, Hor bi alde, tati zola pixkeat uste itatzo. Hor ez dik, aldeatetik bakarri zehatu behar, bi alde, tati pixka bat, nahi ditziz. Eta Josean, beste alde, harritzekoa izan zuen, Aimarrek, lehenbiziko sakea txaparen erabakiz, berak atera izan zuenean, aurkariaren pilotarekin, biziarekin, atera zuela. Hoi lehen ikusi izan du jo, eta nik hoi uste pelotari asko izan duela.
retegizuan zalea. Bai, askotan baki, pelota asko xamar iritze bat zai daula ehorrek atea aurrena, eta pelota ibilitakon da baki, beti gastatu itendek, eta gutxi ibiltzen dek, eta nik uste horregatik izango zala osakea aprobetsatzeko, otzen, hasieran, oidik, logikoki oidek. Baina ez zigo, emaitza honik eman, eh? Ez, hasieran gaine Aimar pelotana bagarrik izan izan, eh? Nik uste pelotana baino gehi izan zala behana. Lotuta ezin asmatu pelota itzi bat ematen beti salduta ibili ben eta galdure beste un batzuta baino gehi untzin atzore. Sake beldurgarria atera du Barriolak. Titinek nola jarri duen pilota. Sakea oso oso indartsua izan da. Baina Titinek erantzun egin dio eta azkenean beretzat izan da gainera tantoa. 11 eta 13. Aimar iruzpalau kilo galduta zagok. Josean, ibilien eta defensan eta harritzeko moduan. Bai, lehen gon Titinen partidun, partidu gona intzin, baina defensan intzin gehiena. Defensan partidu ikeragarri intzin. Baina Titine eta botea, etzio, han zehatu, behar etzin, agindu. Elik olakotan askotan pasatzen, fizikoki ondo bai, baina gio emateko garaien pixka txispa galduta. Lehi dutzatako baina Aimar igual hoxe falta zaiola igual, pixkat txispa pixka falta zaiola beson, pelota zaiola teatzen, beste zenba garaitan bezala, eta irujok eman ikizio, gortan zogaldei gaundina, irujok beste bizitasun batekin ibiltzen pelota. Titinek atera du sakea, eraman Barriolak. Oiz, bote zogatzen duen pelota intzat, oso jokaldi hona, Oso ondo irikitan zuen, baina hori gontan titirik ez aprobetsatu bati askotan agintzea pasatzek. Abel! Horro! Earki, ongi moldatu da titin. Eraman. Ormabikoa zoragarria, ederra, Abel. Ormotzen. Ederra benetan. Ormotzen ibilizko hauko zulo guztia baita, Abel entzate. Hor jokaldi hori efektokin da kontrako jokaldi hori gozor dikizkik. Ez dik beste erremedi hori gizan ezker orman sartze da zikoak iolako pilota. Baina titin behartze bali mahe botea ezkarrak idaskotan hor motxen usten dik. Erremedio. Erremedio ez daulako, ez daulako. Amalau eta amaika, favoritoa apustu zaleentzat. Titintzen, baina oraingoz hiru tantuz aurretik doa Leitzarra. Gogoratu, hiru jok zango terdi duela finalean. Gaur Abelek irabazten baldin badu, hiru joia matematikoki finalean izango da. Eta bigarren finalista, datorren asteburuko Barriola Olaizola partidatik irtengo da. Gaur Titine irabazten badu berriz, zer nahi gerta liteke. Erantzun Titinek, Barriola. Ormabiak ezkerrez, Titine garrapatu, bolea Zabel. Ezker sotamano ongi, Titine geztu gurutzatu, tanto gogorra doa. Oso tanto gogorra, hogei pilotaka da. Titine entzat pilota txarra baina eraman, Abel. Ormabikoa txapara joan zaio, oso ondo egina. Oso ondo egina, efektoa zoragarri eman dio. Baina txapara joan zaio, 12 eta 14, 22 pilotaka da izan dira. Eta partida erritmoetarako nahikoa gogor badoa, eh? 207 pilotaka da, 12 eta 14 doazela, Titinek eskatutako etenaldia, iragarkia.
Jaun Andreok, pilota zaleok. Logroño kuadarraga pilotalekoan gauzak estu dira. Zazpiak eta hamar minutu. Kitin eta Barriolaren partida hasi zenetik. Ia hogeita hamazazpi minutu pasatu dira. Jokoan bederatzi eskas daramatzate. 207 pilotaka daio dituzte balekoak. Bost alditan ere izan ditugu ados. Une honetan bitanto zaurretik da Barriola, baina azken sakea Titinek egin duenez, berari dagokio. Azken tantoa Titinek egin duenez, berari dagokio sakea ateratzea. 12 eta 14. Zaka igurutzatu bat itinena. Errestoa oso, na berriz ere. Oso ondo errestatzen ari dut, eh? Titin, urrutitik. Kumpalaster oso ongi abel. Beste hormabiko bat. Titinek ezin behar bezala bildu. Zabaleko txapara joan zaio aurreko horman. Abel gauza on asko egiten eta teknikoki atzelaria izateko aparteko doainak erakusten. Oso partido da itera ide, eta bizi, pelota bizi zeikik, eskubiz da hor txapa gainen da moztu behar izan duen, oso, oso ondo. Eta oso didezi honakin, eta oso luze, oso luze jokatuz, eta motzen jokatu behar izan duen jokaldik eta oso ondo inez, bipa eta efetokin dejadak oso ondo inez. Egin, noraino joan behar izan duen hor Titinek hormabiko ederrorri erantzuteko. Jende hartetik kasik. Eta ezin behar bezala bildu. Atera du Abelek. Eraman Titinek. Ireki orain. Barruan da. Hori ezin eraman. 16 eta 12. Lau tanturen aldea. Leitzarraren zat. Eta Titinek lehen bai lehen erreakzionatu eta urbildu beharra dauka. Gaur galtzen baldin badu. Jada. Seguru esan genezake. Bi gauza bintzat. Seguru esan ahal izango ditugu. Batetik, Irujo finalean izango dela. Eta bestetik, Titin ez dela izango. Matematikoki aukerari gabe geratuko litzateke. Eta gainera, beretzat izango litzateke azken postua. Puntu batera berdinketarik izatekotan, Barriola edo Laizolarekin izango lukeelako. Eta bien aurka galduta legokeelako. Eraman Titinek. Jaso Titinek, Abel. Eraman hori ere, triziotarrak, bolea Abelek. Kampoa. Eta kanpora joan zaio. 17 eta 12. Zuloa aldea gero eta undiagoa eta Abel partida handia jokatzen ari da. Oso handia. Hor boleaz bukatu du, hori sepalta zitzaion. Barru aldea itezio pelotak. Itinei. Bole honek. Abelen sakea. Luzegia.
lau ditu sakez eginak, Titinek baterez. Eta gainera oso garrantzitsua Titinen sakeei erantzun on asko eman dio Barriolak. Sake hueltan erasorako aukera gutxi utzi dio. Abelen bigarren sakea da. Azpi-azpitik ederki gurutzatua Titinek eraman ordea. Meritu handikoa izan da hori. Ederki gara. Oso bizitzen ditu pelota. Gainera belekutu atea dituzkean, zabalea edozen zera mozkizi honketa. Larri titin. Horma biko zora garria. Nola jokatzen ari da Abel. Nola jokatzen ari da. Lengoan erosoago ibili zen titin. Aimarren kontrako partidan. Barriolak gaur nahastu diona baino gutxiago nahastu baizion orduan Aimarrek jokoa. Da Barriolak berriz Ormabiko asko jo dio, asko eta onak gainera, eta tanto honetan ere ikusi dugu, nora abiatu etzekiela ikusi dugu bizpeiru alditan titin. Eta azkenengo Ormabiko hau ere oso, oso ona izan da. Eta titin aurreko dozen on, aurreko tantotan da botea eta fresko bili, gehi okentzizioa baino gai oso gutxi kentzizio. Eta nik uste titin ibea ere, ie errekuperazioa eta antzen bat ezaio normala dan bezala. Gastatu. Eskotasun hori falta. Boskarren eten aldia, titinek iru ditu eskatuak, Barriolak bi. Aukian dira bi pilotariak. Botilleroen esanak entzuten eta Barriolari gauzak oso oso ondo bazkio. Eta numero garri-garri ditzituk, eh? Ama bostan toindakok, eh? Atzelari atentzat, eh? Sakez lau egin ditu, bi paretaz beste lau, azkeneko ere alaxe egin izan da, deja da ziru, airez bat, txapaginean bi, zabalean bat. Zer nolako datuak, eh? Atzelaria da, baina biparetaz lau, deja da ziru, airez bat. Zer nolago datuak. Erakustaldi handia egiten ari da. Jaso titinek. Beste Ormabiko bat, hori txapa pera joan zaio. Orain ere, ez du gaizki aukeratu, eh? Tanto antxezegoen. Baina, inbeste gauza egin eta dena gongi irtetea ere erritmo horretan ez da erresa. 250 pilotaka da, daramatzate une honetan. Titin txokoan zegoela Ormabiko baetzen aukera txarra, baina... Atera hau titinek, luze-luze. Berriz ere arresto oso, na Barriola. Ero, ditzea pelotoi. Txokora titinek, hanketara Barriolak zora garri benetan. Oso bizi, denboi pare. Nola jokatzen ari da, Abel? Ah,
asko jokatzen ari da, asko. Bi estilo, arras desberdinak, Arriolarenan auzitzen ari da, Titini. Ez dio utzi orain arte bere jokoa egiten. Erantzunik gabe geratu da sake hori. Barriolak sakez egin duen boskarrena, 20-13, zazpitanturen aldea. Gero eta hundiagoa. Titin 5-3 aurretik izan da, 5-8 aurretik. 8-9, 9 eta 10 joan eta gero Barriolak aurrera egin du. Eta hor txeru garaipena. Eraman Titinek. Eder ireki baina gehiegitxo. Gehiegitxo ireki du hori Abel Barriolak. Amalau eta hogei. Sekula baino gehiago zirte dozart. Hil edo bizi jokatuko duela iruditzen zaiten hendik aurrera Titinek, baina horretarako horretarako aukerak behar ditu, aukerari txikienean saiatuko da errematatzen, baina ez baitio eman horretarako aukerari. Eta geho partidu dut erditi aurre gaina asko motxelduek, Hormabikoa Titinek. Barriola. Agintzen berriz ere Leitzarra. Deja da ederra. Jaso Titinek. Barriola. Zabalean deja da Arroxamarra. Eta gero Titinek ederki gurutzatu du. Abele gaur egin dituen jokaldi ia denak ondo eginak izan dira, baina azkenengo deja dago ez. 15-20. Etenaldia Barriolak eskatu duen hirugarrena. Eta Titinek ere probestu nahi du, nola ez. Azken tanto honetan beste 13 pilotaka da jo dituzte, 200-76 orotara. Eta Josean aurten ligaskara ze lau pilotari pasatu ziren ikusi genuenean esan genian, benetan goi mailako ligaska geratu zitzaigula eta halako xe partidak ikusten ari gaitu, eh? Bai, nik uste urtero esate dio hoi, iristei lau pelotari gozonak izateielako, baina nik uste ligaskaik aspaldik urtetan izan da ligaskaik gonena ikusten ari gala. Maia hundiko partidu, lau pelotari gala esaituk. Gaur pentsatzak Titin da Barriola dituk, partidu oso ona jokatzen dituk, eta jo aparte Aimar eta Hiru Jordarela ikuskizun aparta. Eta gaina lauterdin austea eta diferentzia hundi markatzea zaile baita izara hundike. Eta urdun partidu estuo, borrokatuo, bizik, azkarrak, politiek ikusten dituk. Eta atzeneko urtetan igual txapelketa hasieran etzi nolako zeaik, jendeen ez nenbeste iristen, baina gain nik uste pelota zaleek gustoko gula, oso gustoko, Lautariko txapelketa hau. Entzun, Titinen aldeko oiuak. Eta Abelen aldekoa ere bai. Triziotarren sakea. Apur bat irek izeran zundio Abelek. Bebetik. Horren ere Bebetik eskuinez Titin.
Agartu, osongi, Abel, Ormadikoa, harrapatu eta bildu Titinek. Ormadikoa Titinena, boleaz txokora ederki, 16. Amasei eta hogei, honek ez du etxiko. Hau ere tanto bizi-bizia, beste 15 pilotaka da. 300era hurbildu dira, 291 dara matzate. Hor iritsi eta Ormadikoa egin du, Abelek nahi baino gutxixiago bildu, eta Titinek ez du barkatu. Hau tanto Mikel Zendek, eh? Eta ez, zeba partidu behin dugu gauta ematentik, Titin horrek ez dik etxitzen. Horrek ez du etxitzen, irabazi egin bertzaio. Hogei eta mairu aurretik izan dugu Abel, azten dugu tantoa da, Titin intzat. Eta hor segitzen du, trezio tarrak. Egin du hor eskuin boleaz ezkerra irez baino arrisku gutxiago dauka, baina alere beti edo gehienetan ongi bihurritu oidu. Horrein honetan utx egin du eta larruti gordaindu dezake hankas hartze hau treziotarrak. Eta horre honde partiduko kakotako bat, Titinek saketiztik aleikin eta geho gaina sake guzti di Abelek oso ondo erantzun ziek. Gaina sake asko kendu, zintzilik jarri ez, oso frontiz hartu da irikiz. Eta Titinek tantoik ingabe gaina, saketu zuzenen. Titin aurrera doa, airearen bila. Bolea zerantzun dio sakeari. Beste bolea gada bat, hiledo bizi triziotarra. Abel... Ederki ireki du, Jaso Titinek, txokora Abelek, zoragarri. Hogeita bi eta amasei, hogeita bi eta amaseikoa asko. Ligaskan amalauan geratu zen hirugarren aurka Barriola. Gero handik aurrera beste hiru partida eta denetan emaitza berbera. Hogeita bi eta amasei eta Josean hemen gauzak estu. Eta orain, bi ondorio batetik, Titinek ia ez daukala finalerako inolako aukerarik, Irujo finalean dela, eta Barriola eta Olaizolaen artean erabakiko dela. Eta Abelek aukera dauzkela bain di, gaur partidu bikain indik, oso dotorea, gaina ondo jokatu bakarrik ez, politxe indik, jokaldi asko, tanto asko indik, bizibilidik, ikusiek, txispakin, oso ondo daula Abel, erabat errekuperatuta daula, bai golpez, bai jokuz, denez, da pozik eragarri irabaziunen, eta bizi-bizirik. Iganden Abelen ahimarren kontrapartidu zail izango, baina ikusten deko ondo daula, eta beha aukera gortzauzke behintzat finalez hartzeko. Hemen txedauka Abel Barriola, gustura da, nola ez daba izango, Abel, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Titin irabazteko asko jokatu beharra dago, oraindik ere, hori bagenekien, lengoan ahimarrek ere laz jokatu behar izan zuen, eta zuk ere laz jokatu behar izan duzu, haze partida egin duzun. Bai, nik uste nio sopozina bain epin indoten partidukin, eta ala da ez Titinen kontra etxirik ez do bain hartzen, eta askotan berak ba prezipitatzen ziken do aurkari ez. Ez dakizu, moz jokatu, luze jokatu, luze jokatu ezko aire sartzen da, moz jokatu ezko efektoak intasko jokatzen do. Eta bono, nik uste batez ere bigarren zatin osongi jakin izan du nola jokatu, pilotai velozia da eman diot eta bukatzeko gara ere ongi ondo nahiz, ez nik uste ba. Partio hona indotela eta pozik otxeko motiba bat ditxo gaur. Osakez lautanto egin dituzu, berak zuri baterez eta gako nagusietako bat, baterez egiteaz gain, errestoetan airea kendu egin diozula, urrutitik sartzera behartu duzula. Bai, hasieran joan naiz, airea ezkentzea eta bono, arrota pentsatzen nun, lauetik sartu daldela ez, baino, tantoa baino gehiago sartu dizkit eta zuzene sartu ez dazkitenak ere asko behartu nago ez, bordun ba, bono, pentsatu dut. Ego alba, zabalea botazkeo, beti airez ere peligro gutxue dauke. Eta, bueno, restoan bataz ere asmatu indot. Nik uste gaur ongi restatu dutela, berak ere ongi restatu dut. Baina, bueno, gakotako bat horrendu da, nik uste, bai. Erasoan zoragarri. Bai, erasoan ongi,
Bueno, aurreko partiotan igualen naiz horren gustora ibili dude gehi okimino gaur. Ba, honen kontra bota barra dago, ez? Ta velozitateekin gaina beste laietu iten da ta bota indot eta asmatu indot, bai. Bueno, dagoeneko hiru jo finalean sartu duzu, zure garaipenarekin titin aukerari gabe utzi duzu. Eta orain Olaizola bigarrena eta Abel Barriola aspaldiko bi ezagun, aspaldiko bi lagun elkarren aurka izango zarete irabazlea finalera. Bai, hala da, hurrengo partide bai, bai. Benetako egitazko semifinala izango dela, ez? Irabazten duna finalea eta galtzen duna etxea. Bueno, baki partide oso gorra izango dela, ez? Berak azkeneko alditan ba irabazi nau. Baina bueno, partide guzti ezberdinak dira eta ni gustu gain ere joku zongi naula, berare oso ongi dau, naiz eta atzo ba hasieran bentaja handi hartu zuen hiru jok, ikusten da bera joku egin daula eta fisikoki oso ongi daula. Ba bueno, badakit irabazi nahi badu, ba dauketen den dena mamarko dutela eta hortaxe ateako naiz. Eskuak? Esku gongi, bate arazoi gabe nabile. Lehen, bueno, beti bezala, ba, asko hain naiz zaintzen esku. Baina, bueno, beldurri gabe sartzen naiz egire pilotara eta ez dagoet inongo arazori, gongi. Zoriona berriz ere, Abel. Eskerrik asko. Hortxe da Abel Barriola. Garaipena beretzat izan da. Merezitako garaipena gaur titi baino gehiago izan da. Hogeita bi eta hamasei irabazi du merezimendu osoz. Garaipena Leitzarrarentzat eta titin hirugarren harbatzeko modurik ez du izango. Titinek hitz egiteko gogorik ez daukala, asmorik ez daukala jakinerazi baitiko. Ira, ba, beste erremediorik ere ez daukagu eta errespetatu beharra bere erabakia. Hau esek dira, estadistikak egindakoak bederatzi izan ditu titinek, airez sei eta luze jota iru, galdutakoak berriz lau eta Barriolak begira, eh? Atzelaria da, baina zer nolako datuak. Sakez boste, lauez, boste egin ditu azkenean. Bibaretaz lau, dejadaz lau. Airez bat gainera, boleaka da bat. Txapa gainea moztuta iru. Zabalean bat. Galdutakoak zazpi, baina zenbat anto egindakoak eta nolakoa gainera. Asko, asko gustatu zait gaur Abel Barriola. Eta jokoan dago. Eta arriskutsua da, edo zeinentzat, nola ez. Irureun eta lau pilotaka da, erritmo horretarako kontutan hartzeko kopurua da hori ere. 54 minutu iraundu partidak, 12 minutu terdi jokoak. Eta gaurko 300 euroak norentzat izango diren adieraztea besterik etzaigo geratzen, gure lanak amaitutzat eman aurretik horixe jakinerazi behar dizuegu. Ea gure lankideek deiaketako 300 euroan irabazlearen datuak eskaintzeko modurik duten, bai, hortxe dituzue. Ba, Aretxabaletara joango dira, Ander Elortondoren sakelean izango dira aurki. Zorionak, Ander, zuretzat 300 euro. Besterik ez, pilotazaleok, datorren asteburua interesgarria izango da, gusto bauzue, ostiral arratsean jakingo dugu elkarren berri. Izan ongi!